Al-Assad erori ondorengo enigmak zein diren jakin nahi? Kontua da, 13 urteko gerra zibilaren ostean, HTS muturreko koalizio islamistak erasoa abiatu duela. Eta hala, 54 urte iraunduen erregimena amaiarazi duela. Bashar al-Assad presidenteak Siriatik ihes egin baitu. Erregimen hori erori izanak are gehiago katramilatu du ekialde hurbileko egoera. Hainbat galdera eta kezka piztu ditu aldaketa horrek. Hemen, horietako lau. Zer jarrera du Mendebaldeak HTS-rekin? HTS Al-Qaeda talde islamikotik eratorritako indarra da. Horregatik, nazioarteak neurriak hartu izan ditu haren aurka. Herrialde askok talde terroristen zerrendetan dute HTS. Al-Assad boteretik aldendu dutenez gero, badirudi Mendebaldea prest dagoela HTS-koek orain arte izandako jarrera anzteko eta taldeari aukera bat emateko. 2. Zer gertatuko da aurrerantzean Israel eta Siriaren artean? HTS-ko buruzagiaren familiak Golango gainetatik ihes egin behar izan zuen Israelek lur horiek okupatu eta bereganatu ostean. Hori dela eta ikusi beharko da gobernu berriak zer jarrera izango duen Israelekin. Hau da, Al-Assadek bezala Tel Aviven aurka egingo ote duen edo harremanak estutuko dituen Mendebaldearen oniritzia lortu ahal izateko. 3. Zer ondorio izan ditzake Turkiarentzat? Siriako gerra zibilak hainbat ondorio izan ditu Turkian. Horietan nabarmenetako bat da 3 milioi errefuxiatu inguru heldu izana azken 10 urteetan gerratik ihesi. Behin, Al-Assad kargutik botata errefuxiatu horiek sorterrira itzul daitezke. Horrez gain, Siriako armada nazionala matxinatuen alde dago eta Turkiaren babesa dute. Siriako armada nazionala kurduen milizien kontra ari da borrokan gehien bat, eta Turkia kurduen aurka dagoenez, ondo datorkio hori. 4. Nola jarduten ari dira Al-Assaden aliatuak? 2 izan dira Al-Assaden aliatu nagusiak, Errusia eta Iran. Errusiak interes militarrak eta estrategikoak ditu Sirian, aireko base bat eta itsasontzietako bat ditu Siriako kostaldean. Base horiei esker Mediterraneorako sarbidea du Moskuk. Horiek gabe baliteke nazioartean duen garrantzia apaltzea. Al-Assad gabe geroz eta aliatu gutxiago geratzen zaizkio Irani eskualdean. Are gehiago kontuan izan da bere babespeko miliziak, Hamas eta Hezbollah, Israelen kontrako erasoaldietan murgilduta daudela.